Txorien ezaleok, ongi etorri, eta kaixo denoi. Jaio nemezkorrena, dan ondo? Bikain. Errezeta goxu bat dastatzeko prest? Gogotxu. Bueno, zure eguneko alberginiak ikusita ero esan du, bitxu. Ni hor ere, Maroko aldera ero, herrialde Arabierretara joango naiz eta bertako ensalada mundial bat ingo du. Netzako egia esan ensalada deitu, ez da, ensalada, bereiek ensalada moduan definitzen dute, baina, bueno, saluka ingo du, eta saluk, azkenean, niretzako gehiago da krema bat, eta ero ogiakin nola jaten dana, baina, ensalada, kozinatu egiten da, eta ez dakit. Eta geratzen dana, emaitza azkenean gainea izango da, olako, bueno, alberginia tartean egon da, olako krematxu bat, espeziakin da usaintxua eta saporetsua, eta, bueno, ingo duna da, hori egin, eta lagungarri moduan, ogia ere ingo dugu. Kesra ogia ingo du, eta kesra ogia azkenean da, talo antzeko bat, ogi sartaian egiten den talo antzeko bat, eta hortako erabiliko duna irina eta semola, Gari semola hori da. Oiek, nasi, olibarekin pixkatekin, urrepelarekin, eta ero sartaian, momentuen, txitxa. Oso azkar ingo du berrezeta. Orduan, bueno, gero zerbait gehiago izango du, lasai egon zaitezte, eta espertuko kontuak ere pila dauzkago, eta errezeta, benetan, oin pixka berua badatorren ontan, udarako modukoa. Zein ingo dugu, lehengo, eta behin, daukagu labea grillarekin piztuta, goitik. Hau inaldozu ero grillean, ero txingarretan erreta ere bai, nahi izan ezkeo txingarretan, ero zu gainean erre. Alberginiak zein goitugu, zulatu sardeska batekin pixkat, eta hau da gehien bat labean ez lehertzeko, gure albergini horiek, alde bakoitzean 2 atal, labeko erretilu batean jarri, olibolio txorrota bat, eta 215 graduta, 20 minutuan ero, egin da izango ditugu. Ez ditugu erabat egin da nahi hauek. Zegatik, gero men tomatearekin da, poliki sartaian ingo ditugulako. Bersio ezberdina daude, batzuk lurrunetan egosten dute alberginia, beste batzuk esan dakoa erreta egiten dute, guk labea martxan daukagunez, bertan, 15-20 minutu, ondo txigortu arte azala, gero atara, azalak ingo digu, eta barruko mamia. Bien bitartean gero, tomate hauek birrindu ingo ditut, eta oliba txorrota batekin horre egiten jarrikot. Ikusiko zuen zer eta erraza, eta etxean probatzen baduzue zer goxua. Gehien bat azkarra, zuk esan bezala, eguraldi honak hasi ditu nontan eskertzen dela ez, azkartasun hori, baina tira. Eta goizian egin da utzi aldozula, eta gero eguerdirako egin da dago, bakarrik da jatea, ero ondartzarako, mira. Bikaine. Bikaine, betiko patata tortilla, xolomoa, eta ari kurruskariarekin ona daude, baina hau etxarrezta hongo. Patata tortillakin ondartzan kontuz, eta kontuz. Zeba. Arrautze. Hori bai. Baina ez patata tortillakin. Zenbat jendek oiasko paparra eramaten du erodana arrautzetik pasauta, eta olako zenbat, eta ez da zer gertatzen, o gutxi gertatzen dira. Edo inda gaude, ja ez dakit, immunizatzeare ongi dago, baina tira. Ez dugu sustatuko, kontu izan, eta gure adierazpena edo hori da, hemendik. Bale, hemen, tamainan arabera, 2-3 tomate, kendu ingo diona zurtoia, eta nik kasu hondan, nahi izan ezkero labanakin laukitxoetan moztu ino dugu, baina tramankulu hau kriston inventua da, eta hemen fenomeno moztun da, eta gero arreusten utziko du hemen, olio pixatekin. Bueno, saluk. Esan bezala entzala dela esaten da hortik, eta egi esan nik uste magrebiar sukaldaritzan edo ohikoenetako badela, edo ezagunenetako bai. Eta Marokon bereziki prestatzeaz gain, beste aldeko, esan genezake, herrialde arabiarretan edo prestatzen dela aldaera ezberdinekin, etxe bakoitzan bere ukitua emanez. Baina 2 pausu mugi ezin ditu. Zigorrek aipatu bezala, alde batetiken alberginia edo berenjena prestatzen da, eta bestetik tomatea. Tomatea erregosi zartagian, biak alde banatan, eta gero elkartu bukaeran eta espeziakin gozatuta. Orduan, gero, bakoitzak erabaki dezake epelean jan, hotzean jan, edo beroan jan. Epelean eta hotzean jan alda, hori baita ere.
Horregatik, entsalada, bueno, entsalada epela, ez dakit baina. Baina gehien batez, ez dakit, claro, seguia entsaladana oso barneratuta daukagu, ez, Jaione, hori da, oliospin batekin ondutako zerbait, oinarrian normalean letxua erolako zerbait da, baina, bueno, arrozana, pastanak eta, baina beti da zerbait, ez da, sardezkarekin, baina hau niretzako gaina da hori, ogiakin jateko, eta ikusiko zuen maitza, krema bada. Hau, krematxu beratzen, horren ensalada. Bueno, nor gara guk esaten. Bueno, nor gara, bagara. Azken finean, barneratuta dugun horri buelta emateak kosta egiten zaigu. Eta hortarako ona zer da, barrurantz begira jartzea, barrukoari so egitea. Hortarako baliabide ugari ditu. Eta hemen gogoratu Naomi Mendizabal izan zela gurekin. Eta bueno, bai noski, bera izan zen, baina ni ere izan naiz berean. Beraz, aia paraje hoitatan ibili naiz, hoixoe parajek. Jaione, txan, nik hor argazki batzuk ikusi ditut. Hori bukaeran. Hori bada, bai. Bai. Geratu gurekin bukaeran. Eta meriturik haundina Naomina, baina tira. Bueno, egi esan bezala aia inguru horretan ibili naiz, zehazki bertako kulturretxean, eta bueno, ez dakit joateko bidea badaukegu. Bai, nik behitu, tomatea birrin dut. Oliba olio txorrota da bat, eta hemen, oin, hor jarriko du, emeki, gure tomatea egiten. Besterik ez dago. Hortxe duze Naomi Mendizabal. Yoga, acroyoga, pilates, mindfulness ikusten duzuen bezala ongizatearen bidean urrats ugari daude, baina baliabiderik esanguratsuenak hemen aian aurkituko ditugu Naomi Mendizabalen eskutik. Naomi Mendizabal, aspaldiko. Ondo. Bueno, aizu, ongizatearen ibilbidea luzea dela entzuna dut, baina zenbatekoa da gutxi gora bera? Oso zabala da, eta nik ez nuke jakingo esaten hasiera puntu bat eta helmuga bat dagoen, ze bidean bertan pausu asko aurrera eta atzera eman izan hori ditugu. Nire kasuan adibidez, topatu nun yoga disiplina, eta hasi nintzen modu fisikoan egiten, baina gero konturatu nintzen aurretikan bazeudela beste pausu batzuk edo beste ibilbide bat oraindikan jorratu ez nuna. Orduan atzera pausu batzuk eman nituen eta beste ibilbide bat hartu nun. Gaur egun hona ekarri nagoena. Aizu, disiplina esan da, disiplina bat baino gehiago daude, yogarena, pilatesena, guzti hauek ardatz gisa gorputz fisiko hartzen du edo kontzeptu zabalagoa da? Zabalagoa da. Gaina gaur egun disiplina milaka eta milaka daude. Asko nahasketak izaten dira, eta batzuk nahasketa horietatik sortzen dian beste nahasketa batzuk dira. Hortaz, gorputza bai hartzen da puntu bat bezala, baina ez da ardatz nagusi bakarra baizik, eta beste hainbat ardatz ere kontutan hartu behar dira. Bueno, baliabide esanguratsuak ditula esan deu, urratsak eta pausuak eramateko ere hortxe bide laguntzaitugu. Hasi gaitezke? Bazen. Zuke probatu dezunuke hoi? Imaginatzen nazu niri hor? Noski baiet. Bai. Eta gomendio bezala benetan hartu, eta gorde, eta probatu. Gaina, betu, txako bueltan, aia bidean geratzen zait, orduan. Hortxe, bai, eskubialdea, pixkat. Eskerreta. Bitu. Eskerreta. Bueno, Alberginiak, hemen bideo motza ikusi duzu, baina hemen azkenian 20 minutu pasa dira, haue ja erreta dauzkago, eta pausu hau nahi dizuen erakuzi, azkenean oliba txorrota da on bat, eta gure tomatea, oin kontuz, Jaione honek pixkat bor egingo duta. Hemen erregosten jarriko dugu. Gero, oin bien bitartean, berakatza txiki moztuko dut, horra egituko dut, eta utziko dugu egiten, eta alberginia zuritzen jun, eta laukitxotan mozten jungo. Errezeta honetan, tomate honen gakoa edo zein da, urrori murriztea, lurrundu imar da? Hau lurrundu ingo da, azkenean, zu tomate, konkase tomatea bako zer dan, ez? Tomatea laukitxotan, berez tomate konkase egiteko, egiten dana da, zuritu, lehen horrek gai horrekin zuritu egiten da, hasiak ereketze zaizkio eta ero egiten dana olioarekin eta berakaz pixatekin salteatu, ez? Da, egiten da konpota bat. Guk hemen konpota nahi du. Eta gero, hau erdi konpotatuta daukagunean, alberginia. Eta hori utziko du dena batzen 15-20 minutu. Eta geratuko zaigulan zerbait ikusiko zuen, gainera, pixkanaka lehortzen jungo da, alberginiak ur askorik ez dio botako, baina lehortzen jungo da, eta, hoxe, konpota bat, krema potentea. Dipeatzeko? Dipeatzeko. Hau errezeta hau, azkenean da, esan dagoa, nik
hau da, ogiak jateko. Bueno, dipeatu zer den ez dakizunentzat, izango litzateke gutxi gora bera bustigarri bat, ogi bat hartu edo, eta bustitzen joan, eta oratzeko sistema edo zeolako ore bat edo krema bat edo saltxa bat edo gutxi gora bera. Bueno, hori guakamoleakin da dipeatzen. Hori izan da gehien agian sukalde gehienetan edo etxe gehienetan sartzeko sistema, ez? Guakamolea. Baina, bueno, azkenan, herrialde arabiarretan nik uste gehiena dipeatzen zaten dutela, askoan, goierak eta sardeskak erabili beharrean, olako gauza asko, humusa eta olako gauza asko dauzkate, eta ogiak erabiltzen dituztena asko dira, pita ogian antzekoa, talo ogian antzekoa, eta hori izaten da, pixkat, mai erdian jarri, eta danen artean txak, biltzeko eta batzeko. Bai, hori da. Bueno, zigor berakatzakin edo baratxurikin doan hortan urrengo osagaietako bat, hemendik horrela begiratuz, kuminoa ikustetor, eta sukaldaritza honetan, arabiarrean edo esan liteke ezinbesteko bat badela. Nahita nahiezkoa edo ezinbestekoa. Kasu hontan usain belar bat da, eta honen azik erabiltzen die espezia gisa eotuta edo bere horretan. Kurria iteko ere ezinbestekoa da. Eta bestalde sukaldaritzatik aparte edo digestioari laguntzeko sendabelar gisa edo erabiltzen da toniko gisa, digestiboarentzat, urdaiarentzat, eta baita ere haizeak botatzeko. Askotan lekalekin edo txitxirioekin, ohikoa da, garbantzuekin eitea, eta hori haizendako eta oso ondo doa. Baina tira, guri ere bestelako erabilerarik baduen edo arakatzea gustatzen zaigun horretan, historian eman zaizkion batzuk labur bilduta ekarri dizkizuegu, eta hasteko adibidez ukendu gisa erabili izan da antzina batean. Biblian agertzen da, eta kasu honetan diezmoa edo amarrenak ordaintzeko erabiltzen zen. Bai. Eta erdiaroan zoriontasunaren eta leialtasunaren kutxuna edo amuleto bezala erabiltzen zen eta ezkontzatan adibidez kumino faltarik etzen izaten. Baino gauze da honek, sinismen honek berandu arte iraun izan dudula, non Alemaniar soldaduk, gudara joaten zien bakoitzen, antza, ardo botila, ardo zatoa, edo dena delakoa, ontzi bat, eta kumino ogi eramaten zuen. Kumino ogia? Kuminoarekin indako ogia eramaten zuen fideltasun edo leialtasun horren, ez dakit, zigilu bezala edo lako, imaginatu, nik ogia odoket eta nire mazteaz gogoratzen ez, edo nire senarraz edo nire bikoteaz. Bikoteaz. Hoi da. Zer usak? Bai. Eta, alde hortatik, hemen aipatu dezakegu, beti izaten deula kurria edo arabiarra kuminoa, baina kontuz. Antza, arandako odolki iteko osagai garrantzitsunetako bat da. Kuminoa? Kuminoa. Eta hor ere, esango duzu, arandako odolki egu gurea izanik, gureak hemen gure ingurun edo bestelako espezia batzu botatzen zaizkio, botatzen badie, eta antza burgosekoari ez, eta ezberdintzen duna arandakoakin hori da, kuminoa. Kuminoa zenean badauka sapore berezi bat, eta ni asko gustatzen zaire, eta hemen, esaten, olagarroakin oso eratzen da. Naztu eta txokuan lagunekin eukin genduen afaria, eta humusa pila bat egin nuen, da olagarroa genukan, hasi humusa ontzen kuminoa gainetik botatzen, da nahi gabe olagarroa ebe kuminoa botanien. Eta piperratzen, eta oso ontzen. Oso gaiet, zergatik ez, ba? Erratzen. Oso gaiet. Eta kasu hontan adibidez, alberginia ere munduan bitan zatitzen da, batzuek nahi izaten du azikin, da bestek aziken dut, barruko pepita txiki hori. Zuk nola ingo ez du kasu hontan? Nik kin. Kin. Azalak enduko diot, eta nahi izan ezkero errezeta hau azalarekin ere egin alda. Behenik, utzi tentxut. Hemen da, eta niretzako alberginiakin da, gaina uda sasoiko errezeta mundialenetako bat iruditzezat eskali bada. Eskali bada da, gauza bat ikusgarez orar. Eta horre nik hasita guzti dena. Kataluniara. Eskali da, eta gaina ogitxi gortu gainea. Antxoa batzuk oliotan gainean. Ni bitu hori eman ez dut ezer gehiago. Hau ere ondo. Hori eta ero txumeta ero... Nigo atzen naiz, oain aspaldi, etxeko andre batek zeburuko mine izaten zuen, zatezun. Hau marka, bazkaltzen bukatu ez eta afari ez afalduko duen pentsatzen. Beti janan pentsatzen. Hemen eberdina, hau iten nahi gehat eskabili badan pentsatu.
sardinak. Gure txian klasiko handia. Hori bikote, zemat aldi janda, eta gero gabi ez eta, bikote ez da, baina, oin ja jana ez, baina, bueno, gero prestatu inbargot, ero pentsatzen nundi jungo da, ero. Hori da. Ez da bakarrik erosketak. Askotan janere prestatzeko garaian, ez da bakarrik prestatzea. Ze erosi, zer erosketak eta Antolaketa bat. Hori da. Antolaketa bat. Bai. Eta egi esan, meritu handie daukiela iduritzen zait, eta ez da olako epaiketa bat, baina gaueko 9:30 zer falduko du? Bueno, ni behar dut, ez dizut esango 2 egunetako aurrera penarekin, baina, bueno, eguerdian baskalduta zea falduko duen, jakin Horrate ba, pentsa. Nire kuadreokin afaria egiten dugunean, izaten da elkartean 9:30 geratu, eta, bueno, zea falduko du. Hoi ba. Hori da, ni ez dieten nian usten zukaldean. Da, orduan da, erosketa batzuk egin, eta, baina, desesperante. Olakotan erantzune izaten da, lehen behintzat etxe askotan izaten da. Zea falduko du, konpitik, konpitik. Aurretik ez bada antolatzen konpitik afaltzeko. Zer di konpitik? Ez dakit, konpitik, hoxe. Bitu, sekul entzun gabe. Konpitik ni beti hola entzun izan dut, baina tira. Bale, hemen, berenjenak zuritu eta laukitxotan moztuko ditugu. Eta hauek, gero, gure tomate konbota horri, gehituko dizkiegu, eta utziko du dena, bueno, desegiten azkenean, geratu behar zaiguna, krema bat hemen. Bueno, baniken kexra hogikin etzea hasi, baina gutxi gora bera, bale, nik aurreratuko dizuet, eta honen inguruko, ez dakit teoria esan, baina olako bitxikeria pare bat edo, bai, zigorrek esan duen bezala, taloaren antza dauke, pita hogiaren antza dauke, baina gauza da, hogi zapalen erreinuan, zaharrenetakoa dela esaten dela, munduko zaharrenetakoa, eta zehazmehatz Algeriarra da, jatorriz. Gero hemen gehiago zer kontatzeko legamiri gabea dela, ikusiko duzuen bezala, horregatik zapala. Eta munduko etnia gehiagotan edo, oinarrizko jaki izan den hontan, ogi zapala pentsa dezakegu. Garai batean, ogia nola egosten zuten laberik etzenean? Zartagia, baina zartagik etzenen. Arria berotu igozitu zen, arri gainean, ez? Bueno, oraindik ere antza bai Afrikako ekialdeko eta Mediterraneo inguruko toki batzutan edo ala txuiten omen da lengo erara eta zigorrek esan bezala edo harritan edo olako lurrezko ontzi batzuetan edo zutan jarri eta hormatan, zeharretan, tapa, eta hoi da. Eta, bueno, nik uste gutxi gehiago kontatzeko honen ingurun. Azken finean, labek garatu arte olako ogi jaten ziela, eta gaur egungo ogi ere asko garatu dela, evoluzionatu dula, eta ogik daudela. Mundua. Bai. Edo bi. Edo hiru. Eta zorionez, bueltatzen ari gara berriro ogia jatera. Hori be, urteatzu eskiu esaten, baina gero eta gehiago ikusten dugu, artisau ogiak eta orantzakin egindakoak eta betiko berako ogia. Bueno, zigor, betu. Hau egiten, gero persia txiki inda botako diot, eta kuminoa, eta piperra ez. Espeziak. Eta bien bitartean, gure kesra ogi egiten joan naiz. Hortarako, garizemola eta irina naziko ditut, gatz pixka botako diot, sumendi bat ingo du, erdian olio botako diot, nazi ingo dut, eta gero urrepela, 150 gutxi gora bela. 250 irina, 250 eta olioa 60 bat derramo ero. Gero ekilore olio pixkatero barko du sartaian emateko, eta listo. Eraztuna kanpora, hau, geroko, eta eskua zikintzen hasiko naiz. Hori pelikulatan tipikoa izaten da, Ezkon eraztune falta denen edo marka gelditzen dela eta bai. Olako, bai, hau dibortziatuta da, o marka dauke horre do, ez? Kontuz, eraztunek entzekin. Bai, aiara. Bai, ointxe gatu ne, bueno. Esan dagoa, ni hemen bitartean, gatza, beldurra be, eta sumendi hontan olioa nazten hasiko naiz pixkanaka eta urrepela gehitzen da ore olako homogeneo balortu arte landu inbarko du. Beraz, haber ze kontatzen diguten. Beste bizor gino.
Naomi Pilates askorentzat ezaguna da, baina zuk nola definituko zeniguke? Bueno, Pilatesa da, Estatu Batuetan sortu zen disiplina bat, berregokitzerako, gorputza osasuntsu mantentzeko eta batez ere bizkarrezurreko arazoak ekiditeko egiten zen ariketa bat. Orduan, berez oinarrizko 34 ariketa daude eta gero hortikan pixkanaka gaur egun joan da moldatzen eta aldatzen teknika. Orduan, esan genezakezuk 34 ariketa horiekin edo jokatzen dezula hemen? Bueno, batzutan ardatz bezala hartu izan ditut ariketa batzuk, baina gehiengotan nire beste formakuntzekin nasketa bat sortu izan eta adibidez yogakin edo eta entrenamendu pertsonaleko ariketekin. Eta fisikoki adibidez lesio txikiren bat edo min txikiren bat baldin banu nik laguntzeko adibidez zer gomendatuko zenidake. Momentu honetan soapsa edo alde hau pixkat minduta auket. Zein nezake? Ba, nahi bali madezu ariketa batekin erakutsiko dizut. Venga. Etzan buruz gora, hori da, utzi belaunak lasai, lasaitu sorbaldak, besoak, eta bilatu zerbikalak pixka batola luzatzea, okotxa bularrerantz gerturatuz. Sentitu orain zure bizkar bekaldea lurrerantz jeisten dezula. Eta pixkanaka mugimendu hau mantenduz, hasi zure bizkarrezura altxatzen lurretik. Hori da. Bengoian zaudela hartu arnasa luze, eta arnas botatzakin batera hasi bertebra bakoitza berriz ere pixkanaka esterilarantz jeisten, lurrerantz jeisten. Azkenik, zure bizkar bajualdea berriz ere neutro posiziora ekarriz, postura naturalera ekarriz. Egin berriz ere mugimendua, sentituz nula gorputzan aurrekaldea luzatzen ere badoan, hori da. Sorbaldetatik belaunetaraino luzak eta hubilatuz. Eta hortikan bertebraz bertebra desegin, osondo. Hori da. Bakizu zertazo hartzen naizen? Esan? Bloke bat bezala jaisten naizela. Ba, poblazioan gehiengoak berdina sentitzen du. Eta hori da, saiatzen geana pixkanaka bizkarrezurra mugituz bilatzen, soltatzea bertebra bakoitza. Mejori sentitzea, Bai, egitan. Bai, sinisteizu. Eta ikusten duzu, ariketa suabea, simplea esan genezake, eta... Bai, oza, mundu guztientzak mugu. Bai, hori da. Ez da, hemen kirolari izen, ez hola... Ez. Bueno, kirola hemen nia hain eziten, Hau ja dagoeneko lista daukat, eta 20 minutu pausatzen. Ez da, ez legamia ez dauka, ez da handituko, ez ezer. 20 minutu pausatzen. Zeatik? Mantziaten liburuan horrela jartzen zuelako. Eta ni baino gehiago zekin. Hori normalean izaten da lasaitzeko, ez? Elastizidade horri berriz. Eusteko. Hori da, laguntzeko. Vale, bien bitartean, honek ikusten duzu eta honeko ja, lurrontzen ari zaigula, gero eta likido gutxia daukala, eta hori ningo duana da, persila. Persila eskukada bat, desente. Hostuak atarako ditu, txiki, bertara. Kuminoa eta piperrotzarekin. Eta... Bai. Soaz gehiago muitu? Ja, nahikoa soaz. Bai, nahikoa. Egi esan eguraldi hona dao, esan genezake ez ala da. Udaren atarian gaude, dagoeneko udako solstizioa mentxe daukegu ate joka, 24 ordu baino gutxi gago falta da horretarako. Eta ongi etorri uda sasoiari. Bai, alaba gogorazten dizkit, hori, San Juanekin, Hernanikoekin. Parrandan eta bardala eta parrandan. Bai, bakoitzak bereari behiratzen hori hola da. Eta beste batzuk, eguraldi ona ikusi, eguzki ikusi, eta seituan zertara bultatzen dion bere barrenak, bizikleta hartu eta errepidera ateratzea. Ze Kristo pasatzen da Euskal Herriko errepidetan. Baina ez da udan bakarrik, eguraldi hona iten duen. Horregatik, gero Euskal Herrin eguzki asko ez dula iten txarra iten dula, obe? Eskerrak? Obe, zetako gehiago euzkie. Dena, txampiñoia bezala errepide guzi betetzeko. Bueno, da nentzako tokia bada. Errespetuz jokatu eskero, denentzako tokia. Bai. Hor, da hona da, bi aldetakoak. Daude, gidarik, ez duenak petralduta eta estina, eta beste batzuk, txirrindularekin be pasaiten diela. Ez bat, ez bestea.
Nik uste azken finen empatia. Bai. Zergatik adibidez, astelen buruzuri baten goizeko 10etan edo astearte buruzuri baten goizeko 10etan, bizikletan ibiltza oso ongi dao eta kirolein bar da, sustatu bar da eta guzti hori. Baina zuk denbora daukezolako 2 eta 3 baldin bazoaz errepiden. Pinaka jun alda, 3 ez. Oso ongi, baina astelen buruzuri baten goizeko 10etan jendea lanen dao. Lanera joan behar do, autobuse pasa behar do. Esan genezake hormigonera edo olako arrobi batetik, kamioiak gora eta bera dabiltze, eta bar. Aiga esaten olako errepide konbentzionaletan, Nik onartze dut, errepidean naiz batera ibiltzen, eta errepidea ikutzen modu da, mendi batetik bestera aldatzeko. Ze gaixi pasatzen du. Gainan, nahi du esan, guten banaiz da, kotxe bat atzean barruta, nervioso jartzen naiz da, nire aldala espaloira barruraino sortzen, eta mendiko bizikletarekin hori egia da, egin aldala. Baina hor nik uste dut, dala hori, empatia eta errespetua. Bata bestia gara. Ezin da nahin bizikleta kotxeak indoazena, urbi, askar pasata, bozina joka hori ez, baina ezin da nahin da, iruko taldeak eta batzutan horrek usten dian, pelotoiak edo tropelak egiten diana. Autopilak eta kortarano, azken finen elkar bizitza bat behar da, eta horretarako burukin jokatu behar delako nik uste hausnarketa bat edo inbarko litzekeela. Ez dakit, denbora daukenak bejondo izuela, baina ez daukegunak pixkate behar deu gure toki, baina tira. Errespetua, behar dana, hori. Oporralditaz hitzen godu, seguraldi honak ere hori badauke, ez? Oporralditarako edolako bide bat. Gehienoko zeuru erdi lotuta ero lotzeke izango ituzula zuen oporrak, eta gaur egun zenbat eta zenbat plan, Gare batean danak hartuta ondartzagan, Benidorrea, hori aldatu da. Benidor? Nik uste gertugo ere baditula tokik, eta ez dula zertan preziso izan ondartza bat. Adibidez, hemen 3 plan berezi eta politikarri dizkizuegu eta Euskal Herritik atera gabe gaina gure ingurun. Alde batetik adibidez, basoa suit daukegu, kasu hontan Ultzamako haranean, zuhaitz gainean kokatzen dien edo kokatutako etxolatxoak die eta bertan loitia beste erabatera edo proposatzen duen azken modako turismo konzeptu bada. Naturarekin bat inez, esperientzi politia bizituz eta bar. Hori alde batetik. Sonambulantzako zen? Sonambulantzak, uste nun beste galdera bat imartzen dula eta komuna zer? Komuna, izango dute hor, uniko azpitik ez pasa, espada, ez dakizulo norre ematen du, baina sonambulo ez natzen basa, eta azte basa angora alde hortan ibiltzen. Baina gutxiengoa da, sonambuloena gutxiengo kolektiboa da, baina komunera ieki edo bere komuna erabili beharra kolektibo guztina da, orona da, pertsona guztina. Baina komuna izango dute, ez dakit. Baditue, eta gaina beraien esanetan ekologikoak. Esaten duan zulo bat eta bera, pop! Gero kartela jarri, kontuz txakurrarekin ez, kontuz... Edo bestela zu izan da ikustet, imaginatzet, ura doa! Lehen bazen, agua ba. Perrezilla, eskukada bat, beldur gabe, bixi-bixi. Eta kuminoa eta piperratza. Guk piperratzak oso hartu dugu, Ketua baukazue, ketua bota, pikantea nahi osue, pikantea, erdi eta erdi, zuen gustura, hor, zuen eskura. Guk, goxua botako dio, gero pixka sobratzen bada etxea emateko, eta gure txekik gustua jaten dute eta olako gauza. Ongi da, bigarren plana Euskal Herritik atera gabe, Astotrek. Hau Gipuzkoako lorategia dela esaten den beraztegi herrin aurkitzen da eta inguruko txoko zoragarrik edo ezagutzeko beste modu bat proposatzen du, presaka eta poliki, esaten dena presak tokirik ez dauken leku baten, bertanko atmosfera, asto gainen inguruk ezagutzeko. Plaza Olako naturgune hori bintzat, indatxeke asto gainen, ordu askotako hartuta edo egun osorako astoak alokatuta esan genezake, azken fine, eskaintza hori bintzat hartuta. Eta gero bukatzeko, azkar baten beste olako proposamen bat oporrak baserrian. Hau hemen Euskal Herrin bada, eta Bizkaia ingurun asko daukezue, eta horretarako baserrik alokatzen die, bere osotasunean, eta baratzatxo erabili daiteke, erakusten du ere eskaintzan bada baratzak nola landu, eta bar, eta arrautzak eta hartu, eta bar. Gure amari Maialen pikotea komentatu zion, Santurtzin lan ite du, eta Santurtziko irakasle batzuk, etorri behar ziren,
baserri turismoitea abadinon ba omen dago, eta usten dizutean baratzean ibiltzen, da ez da zer da. Eta nean, esan zuen, musutruk utziko nik genikona, etorri gurera eta baratzean ibilik, hartu eta asimarrak eta tarata, Musutruk ez, irabazten duna bueltan, bai, esperientzia. Esperientzia eta ikasketa hon bada, jakinduri bat, baina tira. Ikasi, nik ikasi nun, Naomikin. Makatxiz. Naomi, zure beste berezitasun handi bat, akroyoga. Zer da hori eta ze onura ditu? Niretzako akroyoga izan da deskubrimentu oberenetariko bat, ukidaten deskubrimentu oberenetariko bat azkenengo urtetan. Ze laguntzen du konfiantza asko irabazten, gaina hola pertsona handiak sentitzen geanak beti pentsatzen dugu ezin gaituztela altxatu. Akroyogakin da jolastea, egan egitea, divertitzea, kirola egitea, kontzentrazioa lantzea, hola ongo nintzake egun guztia, ze esakungo nuke enamoratuta nagoela disiplina honekin. Bueno, probatu genezake adibidez, ni hasi berri bat itxiko gai nintzateke hau, zeo zer? Bai. Nahi bali maezu, oinarrizko postura bat ingenezake, txoria. Ea ba? Bai? Venga ba. Nik altxatze ditut hankak, zu gerturatzen zean nire eskuekin zure oinak ikutu arte. Hortxe. Mantendu bizkarra zuzen, eta mantendu zure gorputza plantxan. Tabla bat izango balitzu ezela, eutsi zondo abdominala, eta bota pixkanaka aurreruntz. Hori da. Lasaitu besuak. Hau da test bat, sentitzeko nik zure gorputzan pixua, da horretarako guztiz bota bertzea aurrera. Konfiantza ariketa bat da, baita akroyoga. Prest? Berdina egin, eskuak eman. Dios mío! Luzatu besuak. Luzatu besuak. Niri, Eman eskuak. Baina ukalondoak doblatuta dituzu. Bai. Estiratu, niriak bezala. Hori da. Eta karri sorbaldak belarretatik urruti. Osan da? Okezo meritue. Orain, bultzatuko izut pixkat gora, zuk eskuak atzera eramateko. Txene? Txene bai. Karri gorputzan pixua alde honta. Pixkat geixo. Bota pixu dana nire eskubiko oinera. Hori da. Orain, bota pixua ona. Eta orain, bizkarra ondo estiratuz, abdominala ondo utziz, eraman eskuak atzeruntz. Eta bularrak gora. Hori da. Hori da. Bestea ere? Bueltatu, eskuekin. Altxatzeko. Azkenen, konfiantza hartzeko, bat abestengan. Bai. Ostra, baina, tabla bat bezala, Bai, baino esate izute berari eskerra, aditue bera da, eta egia esan urtetako esperientzia omen dauke. Baina tira, hemen aipatzeko adibidez, ez da behar, edo ez doke zertan yoga mundun aditua izan, edo urte asko bertan praktikan ibilbide bat ine izan. Edo zinek zerotik indezak. Indezak. Bai. Bueno, ibili izan, jo nahi, baita, hor? Baita. Lantalde ibili zinetela, eta enteratu naiz. Bueno, nik beste holan plan berezi bat udako aipatu duzu. Bai. Hotel berezi bat. Aiba, bota. Ontako, Frantziara joan barko zara. Horre Loira ingurura. Eta handago, Rocaminori hotela. Rocaminori hotela da troglo-hotel bat. Troglodeitak. Odako zerbait, baina han, inguru guzti hori da zulatuta.
gruier gazta bat izango esan moduan, ze harria gazteluak eta etxeak egiteko lur azpiti atartzen zuten. Ba, horiek, zulo horiek, gero jendiak, baserritarra baliatzen zituzten animalik izateko, biltegi moduan daola. Eta askor berreskuratu dituzte orain, eta batean indute hotela. Orduan da, dire, kobazuloak, zulo horiek hartu, indituzte gela individuala, eta zaude lur azpian, internet gabe, kobertura gabe, nahi izan ezkero, wifi gabe, eta zaudena handa, munduara gandik deskonektatzeko, lurra azpin, toki. Bai, baina zuk saldu ezuneran, indezun antzezpen horrekin, badirudi sua ere biharrikin piztu beharko dela, ozer? Ez, besteako ez. Gero, a ber, aireztapena berritzen duan, nahi izan ezkero, gaur egungo hotel bat, baina lurra azpian. Erromantiko. Oso romantiko, eta baina, familien dako, denentzako indako toki bat, eta berezia. Eta, baina lurra azpian da interesgarria. Kuestion, Zigor. Yeah! Bai. Say me. Hemen. Bai. Ogi zapala gora bera, antzinako erara bat eta beste, olioakin? Bai, pixkat ez bustitzeko. Guk orduan, ez dakit, animalioa den gantza, igurtziko gendu nolan, da listo, kilore olioa, bai, baina gantz bat zerbait behar du. Bai, orduan hori hor, eta hemen zemola pixkat utzi dut, eta hemen, oin lusatzeko, tengo duna, hoxe, lusatu, arrabolakin, izan ezkero eskuarekin, eta guk egin ditun kantidadeekin, bi ateako zaizkigu, bi ogi zapal, eta ez da gure taloa baino pixkat lodoixa goen behar dugu, eta izango da, 2 minutu alde batetik, buelta, 2 minutu bestetik, eta, Bai. Ze gorputza, eta hemen ez du egin estramparik, ez gu hemen, ikusitu zuen bideo horiek eta, tarte horretan, in situ. Bai, esaten da moduan, zuzenean. Bortxe. Horre egiten, da, hau bada, barrezeta bat, ez dakit, asko kanpinera egiten bazarete, kanpinean laberik eta olabekorik ez duzu izango, eta pizza bat ere, holan sartaian egitea badago. Tapa jartzen duzue, hor pizza egiteko lehenengo, orea, buelta alde batean, 3-4 minutu, buelta eman, tomatea gazta nahi duzuena gainean jarri, tapa jarri pixkat, eta ero bestela teknika honena supleteakin. Bale, ados. Eman da pizza bagozue sartaian egindakoa. Orduan, alperkerin indako pizza erosi bazue buelta manda ez hasi. Hau da norberak ore gainen iteko pizza. Hau orea norberak egindakoa, erosi alduzue egindako ore horietakoa, baina bai batzuk egiten dute jartzen dute hor, eta ja gainean jartzen dizkiote osaiak, ez. Alde bat egin behar da, buelta eman, eta horrela ni txingarretan behin izan dut pizza, hartu, eta txingarretan parrilla gainean, hartu, buelta eman, gero, bota tomatia eta erolako, bandeja bat, metalesko itako bat tapa jarri, eta horre, azkenean, peroa hor pixka bai egiten du, labe funtzioa, seguk egia esan, pizza batetan beti hori, ez, gazta urtuta, eta irudi hori etortzen zaigu, ez, goikoa ondo egin da, baina, beste da, gu soplete eramaten du, eta sopleteakin gatzen da, labian indako modukua. Sopletea. Soplete. Indardu, potente. Soldadurako sopletea. Horren bestera gainoko, baina, indarra daukaguniko, hola, gaina, jarri barko ezu, honako maskara eta... Horren besteako ez. Exageran. Zigorriturri eta... Ni hori baino fina ba, naiz. Imaginatzen zuen horbe kanpinean olako maskara batekin, sopletiak da, ze ustrai da hori, hor txika, ezin aldu mundu guztiak egiten duen moduen txerri saieskia eta txoixo batzuk eta saltxitxa batzuk horrein, ez. Pizza zoldeatzen. Hau, nik uste dut, tamainan, badagula, eta, ointxe. Bikain. Sarteira. Udak dakarrena ere berarekin merkatuko edo frutadendako erakusleioa zabala eta koloretsua izatea da, eta horrekin marrubik adibidez hortxe hauzkegu gorrik, bai gorrik bai baina txurik bai. Zurik bai. Merkatuan marrubi zurik agertu die. Bai? Ai, alaxe.
Eta non ditorri? Bueno, kasu hontan berreskuratu ditu, Alemanian, Holandan berreskuratu die, Bai. eta egia esan Txiletik orain 3 mende edo ekarritako barietate bada, eta deitzen zaio pinberri. Pine berri, hau da, anana eta marrubia elkartuta zaporea, anana delako lako mingotx puntu batekin, eta marrubia delako, beraz. Ez harritu alakarik ikusten baldin baduzue. Eta hemendik, esan genezake, edo esan dezakegu, ozen ez dela genetikoki modifikatutakoa. Naturala da, bai, ondua edo esaten dena mejoratu, baina naturala da, beraz, ikusten duzuen bezala, olaxiko gauze dauzkegu, Japonian ditzen zaio altxor zuria, eta 60 eurotan saltzea. Osa, aleka. Dozenaka, bai, gaztaineko txurrok bezala, dozenaka. Hobena meditatzea. Naomi, iazko iraia ez geroztik EITB podcast plataforman entzun gai zaitugu urratsak proiektuarekin, baina zer da zehazki urratsak? Urratsa da proiektu oso poli bat dela dana hemen ilusio handietikan, eta bertan meditazioa, relajazioa eta hainbat arnasketa teknika ezberdin lantzen ditugu. Batez ere, denboraldi honetan hortan zentratuko gea, arnasketa teknika ezberdinak jorratzean. Ze egoera eta momentu bakoitzerako ez dugu berdin arnasten, batzuetan nekatuago balima gaude, edo estresatuago balima gaude, eta horretarako pildora bereziak emango ditu. Hau da, korapilloak askatzeko edo? Barruko korapilloak? Baita ere. Bai, gai ezberdin asko aipatzen dira, norberaren korapilotzat ulertu daitezkenak, eta, nire ikuspuntua emateaz gain, gai hauen inguruan, norberari baita ere ematen diot espazio bat hausnarketarako korapilloien inguruan. Eta aste honetako urratsa edo korapilloa askatzeko laguntza hori, zein izango da? Hori bihar jakingo duzue. Bihar aterako da, datorren atala, eta gaurkorako bat pertsonalizatu egingo dizuet. Ai, ama, venga, bota. Itxi begiak, hartu arnasa sakon, eta murgildu bidai honetan. Naomi, urrengoan egon naiz, nekin zerbait itxea badago. Nik uste baiet. Eta hola gaina pixkat esaten dena mindfulness meditatzeko, eta ea zure konzentrazioa zertan bukatzen duen edo? Bale. Listo. Kalisto esaten dana. Bai utziko diazu zure baimenarekin. Olio txorrota da honba botatzea. Hemen. Eta gure saluk ensalada, eta lehen esan dizu dana. Honi guk ensalada ez, Jaione? Bustigarria. Eta bustitzeko, hemen, kerra ogia.